bi herri kooperatibetako kideak aurkeztuko ditugu, Makaiku Arroketik Lander etorri da, eta Agina Biziberritzetik Alasne, baina, bueno, aritz ere hor dakau. Orduan, bi proiektuak aurkeztuko ditut, Bakaiku Arrok azkenean herritik eta hau ja behaien definizioa dira, eta kalkatukoet, porque garrantzitsua iruditzen zait, behaien ahotsa ere, hola, espreski adieraztea. Herritik eta herriarentzat sortutako kooperatiba da, Bakaiku Arrok, elkarlanaren eta auzolanaren bidez bizitza duinak bermatu eta herri bizigarri eta zaintzaile ahalbidetzean nahi duena. Kooperatiba 2022ko otsailean eratu zen, eta Beñatek ere aipatu du moduan, urtebete lehenago herrian zegoen denda bakarrak ixtea erabaki zuen, eta udalak batzar batera deitu zituen herritarrak, eta hori izan zen lehen oinarria. Baina, horretaz gain, Bakaiku herrian, duinkin lan eta bizitzeko, aukera eskainiko dituen zerbitzuak eta baliabideak eskaintzea da asmoa. Eta Agina Biziberritzen dagokionez 2023an sortu zen, Aginako lurraldea eta komunitatea osatzen duten herritar, bazkide, langile eta herri komunitatearen bizi kalitatea hobetzeko asmoarekin, auzolana, elkarlana eta komunitatea oinarri izan da herrian sortutako zerbitzu galera eta gabezia orokorrei aurre egiteko proiektu integral bat da. Oinarrizko baliabide eta ondasunak hornitzea, ingurumena zaintzea, tokiko baliabideak tokiko komunitatearen beharrei erantzuteko baliatzea, herritarrak ahalduntzea, izaera eraldatzailea elikatzea, saretzea eta elkarlan publiko komunitarioa baliatzea. Orduan, nik uste bi proiektutan behiek definitu dituzte, atzo hitzeindako kasi elementu danak, barne bilduta daudela, eta uste dugu, ez dela kasualidadea. Orduan beste gabe, lehendabiziko galdera bateko koizuet, nahi zuen ordenian hasi. Hori, zein da zuen proiektutako gobernantza antolaketa modu hori, eta horre nola bai latzean komunitate begira da, lanan buru jabetza, pixkate azaldu proiektuan baitan nola ite zuen, eta bigarrengo galdera ere izango zen behin hori azalduta hori nola barneratze zuen ekonomia feminista eta antiarrazistaren begira da. Eskerrik asko edo, gonbidatzeagatik. Gu xume-xume, gu Nafarra gara, sakanako herri batekoak, 300 pertsonako herri batekoak, eta gure proiektua, agian horrelako esaldi borobil eta polite den atzean badago beste realitate bat, baldintzatzen dena gehiago. Baina, guk, esan duen moduan, behar batetik sortu ginen, gara kooperatiba bat integrala, kontsumitzailena, abiltzailena eta zerbitzuena, eta irabazi asmorik gabekoa. Gaur egun onda 35 bazkide gara, oso anitza da bazkideen perfila, eta hor badaude herritarrak, instituzioak edo udalak, elkarteak eta komertzioak eta denertarik du, eta herritaren hartan ere aniztasun asko. 4 bazkide mota ditugu, alde batetik kontsumo bazkidea edo erabiltzaile bazkidea, basikamente herritarrak direla eta gaur egun erriki dugun dendan erabiltzen dutenak eta erosten dutenak eta horrela, beste alde batetik daukagu bazkide laguntzailea dela udala, eta horrek kapitala eta gehiago jarri duena. Gero, badaukagu ere beste figura bat, oraindik ez dugula erabili, baina bai badaukagula zerbitzu bazkidea dena eta bai badaukagula buruan buelta batzuk ematea, gehien bat ekoizleekin eta lan egiteko eta proiektuan txertatzeko modu bat delako, eta gero beste alde batetik baditugu bi lan bazkide, eta bi lan bazkide horiek gaur egun dendan lan egiten dute, 75eko jardunaldiarekin edo horrela, turnoka eta bar. Hor, esango dute, erabakimenaren almenan eta horrela, hor bai daukagula banatuta pixkan Nafar gobernuak bere legeetan jarrita daukan moduan, eta alde batetik daukagu kontsumo bazkidea eta zerbitzu bazkidea 30%ko almen erabakitzea daukala, eta gero beste alde batetik ditugu bazkide laguntzailea eta langile bazkidea direla daukatela 20%. Ziurrenik, hau bere garaian denda ireki genuenean, korrika eta presak egin genituen, hartu genituen estatutua beste proiektu batetatik, txoratu gintuzten, gertatu zen denetarik,
Orduan, gutxi gora bera, planteatu genuen, hori, estatuto batzuk, pues hori, alik eta xumenak, alik eta ja lehendik erabakiak zeudenak, eta hori prestatu genuen, eta, bueno, hau daukagu, gaur egun. Egia da ere, estatuto jai, buelta bat eman behar diogula, ja, esperientziarekin eta ikasi dugun guztiarekin urte hauetan, buelta bat emango diogula, eta gauza batzuk ziurrenik aldatuko dugula bat, ipat portzentai hauetan, eta bueno, moldatzeko modutan eta horrela. Orduan, bazkide egiteko, bere garaian, eta gehien bat herritarrei zabalik usteko bidea herritar guztiei eta denak parte hartzeko, erabaki genuen legeak agintzen duen minimoa jartzea, 60 euro, kuotarik ez izatea, gehien bat bermatzeko hori. Bazkide gaur egun ez daukate inolako onurarik, oberarik ez ezer ez dendan ez inun, denda herritar guztientzat irikia dago, berdin du bazkide izan edo ez, berdin ordaintzen da, berdin zerbitzu berak erabiltzen dituzte, eta hori dena. Eta hori, bueno, gure helburua hori ere bada hunditzea, zatik izan zen aste batean lortu genuen hor San Ferminak eta gure herriko festen arteko aste batean lortu genituen bazkide kopurua, hor geratu zen lanketa, nekatu ginen, eta hor utzi dugu, eta hori indikan badaukagu hor lanketa helburua da 200era iristea. Baina, bueno, hori udazkenean, gaur entzungo diazu pila bat esaten udazkena, gonez pentsatzen udazkena herri kooperatiba ditu beharko gineak, baina, bueno. Orduan, udazkenera begira, bai badaukagula, biztanleko pulua 350 lagun gara, eta hori, 155 bazkide momentuz. Orduan hori da gutxi gora bera, bazkideen hori. Gero, gobernantza ereduan, hor badago kontseilu errektorea, gaur egun ere, estatutuen arabera 3 pertsona dira, lehendakari ordea eta idazkaria, hori minimoetan jarri genuen, egia da gaur egun beste behar batzuk baditugula, eta egia da ere funtzionatzen dugula kontseilu errektore horrekin, baina bai kontseilu errektore zabal batekin. Beste 3 herritarrek parte hartzen dute gurekin batera, talde motor deitzen diogu, baina kontseilu errektore zabal bada, eta hasieratik 6 pertsonaia gaude, pixka bat kudeatzen, sorrera, eta dendaren kudeak eta egunerokoa, eta guzti horiek. Hor daukagu gabezia bat oso handia, eta da denak garela kontsumo bazkideak. Eta langile bazkideak parte hartzen dute, baina noizean behin. Arazo ditugu turnoekin, arazo ditugu gure antolaketarekin, eta bai egia dela horri lehentasun eman behar diogula kontseilu errektore horretan langileak hor egoteko. Eta gero beste alde batetik badago batzarra, urtean bitan biltzen gara, eta hor bazkideak herritarrek daukate bere gunea. Uste dugu herritarrekin, eta hor herritarra antolatu eta herritar xumen arteko desberdintasun horretan plantatu zenutena, badaukagula potentzial oso handia herrian, baina ez dakigula pixkat martxan jartzen jende guzti hori eta potentzial guzti hori. Eta orduan, hor ari gara planteatzen, nola kudeatu hori, joango naiz korrika egiten, ez? Orduan, gehien bat hori, nahi dugula ere antolaketa maila hori aldatu kooperatiban, gehien bat herritarrek ere izateko aukera parte hartzeko, eta horrela, lantaldeak, pertsona berria gure talde horretan, eta bar. Gero, komunitateari begira, zer ematen diogun garrantzi? Ez dakit, komunitatea berari zeintza lanei ematen diogu hori ez, komunitateak sortu zuen denda, eta komunitateak kudeatzen du. Denda ez da jarduera ekonomiko edo merkatari jarduera soil bat, pixkat haratago doa, bada herritarren bilgunea, bada harreman sozialak bultzatzeko egune bat, eta bada ere elkarlana sustatzeko espazio bizi bat. Eta aparte zerbitzua ematen dio harri eta kriston zerbitzua. Lanburu jabetzaren inguruan, aipatu dut zerbait, ez? Hor ikusiko zenuten langileak hor ditugula pixkat txokoratuta, ez da horrela, baina, egia da erabakiguneetan, askotan ez dutela parte hartzen, eta parte hartu beharko lukela. Orduan, hau guretzat lehentasuna da, orain, kofabrikak eta olatu kopek laguntzen ari digute pixka bat bideratzen, gero planteatzen dudan udazken horretan, marabillas horretan, ordena konponduko dugu eta martxan jarriko gara. Baina bai egia dela, kontseilu errektorea modu eraginkor batean egon beharko luketela, egia da ere beraiek bere lanaren, beraien lanak kudeatu eta beraien artean. Hori, gutxinaka hori bai dela gure hori. Eta, gero ekonomia feministarekin eta errantaizi razistarekin, gure baliotan txertatuta, baina egia da, egunerokoan kostatzen zaigula hor txertatzea kooperatiban, eta, ez ziate, ja bukatu zei denbora.
Bale, gure kasuan pixkat azpimarratzeko, oain arte, ia zeratu ginen formalki, agina bizi berritzen igual ekimena zendutzen hasi zen 2023an, baino komunitatea indartzen eman ditugula urte asko, ez? Eta auzolana, Eliza Zarra auzolanean birgaitu zen, jendea presegon laguntzeko, baino genekan kriston saltxa, kultura elkartea, guraso elkartea, eskola komunitatea, bakoitza bere jira hueltan, eta, oan sortu dira baldintzak zerbait egituratuago eta komunalago bat iteko, ez? Eta hor falta zitzaiguna zen tresna berri hori, eta hori izan da herri kooperatiba guretzat. Orduan, oantxe bertan zerbitzurik ez daukagu abian, batez ere denda baten beharra ikusten genuen, baina espazio fisikoa bilatzerakoan erronka pila bat izan genitun, eta oantxe gaude egituratuta, ez? Orduan, kooperatiba mailan bai ditugula 3 bazkidetza mota, lehenengoa erabiltzaileena eta pixu gehiena dauka batzaran, 75%, gero bazkide laguntzaileak 15%ko pixua, eta lan bazkideai 10% pixua eman genion, baina, karo, oraintxe bertan ditugun bakarrak dira erabiltzaileak eta laguntzaile bezala eraketan bi elkarte sartu zean, pixkat legitimitate hori, genuelako eta nahi genuen erakutsi, ez? Eta hor, aginako Eliza Zarra elkartea sartu zen eta San Praxku guraso elkartea. Oantxe bazkidetza kanpaina betean gaude, eta helburua bada, etxe bakoitzeko bazkidetza batera heltzea, bidean gaude, oraintxe uste 30 batera iritsiko gehala gutxi gora bera, orduan, hortan gabiltza. Baina gurean gakoetako bat izan da lan postuak behar ditugula. Lan voluntarioa ondo, auzolana oso ondo, baina iraunkorra izan behar badu guzti honek, ez? Eta hor gako bat dakau, lan postuak sortu behar ditugu, eta aldala bertako herritarrak. Baina, hor erronka hori, ez? Familia berriak ere ari dira gerturatzen, despopulazio betean sentitzen du herria, eta nola txertatu horiek, ez? Modu informalean bai, baina herri kooperatiban nola bideratu guzti hori. Eta, katu handekan, bale. Zer gehiago, hor beste gakoetako bat izan da auzolana, baina auzolan topagune bezala, ez? Urtetan egiten ibiligea hori, eta 2020an batez ere Eliza Zarrean deialdi bat genuen eta 15-20 pertsona mobilizatzen hasi zian, eta heldu diogu horri, ez? Erakusten elkarrekin, udal brigadarekin ere bai ibiligea eta bar, eta espazio fisiko bat, eta naiztat denboran luzatu den prozesu bat izan, bideak esan nahi bat zeukan, ez? Eta auzolanak lagundu gaitu egituratzen batez ere. Eta gero, herri batzarren kontzeptua, baitaren modu informalean, baina talde motorretikan devoluzio bat egiterako orduan, deitu eta 40 pertsona. 500 biztanlera ez gair izten aginan, eta, beti konplexua geneukan txikitasun horrena, baina parte hartzeari begira beharra dagoenez, gerturatzen ari da jendea, eta gero bai, Olatukopek lagundu gintuen bide laguntza hontan, eta 3 kapa nagusi identifikatzeko ariketa oso praktiko bat ingenun, simplea eta lagundu gintuen, ez? Talde motorrean 5 pertsona gaude, gazteetatik eta guraso eskola komunitateko kide batzuk, baina gero, bigarrengo kapa batean norbera jarri zan, ez? Eta 15-20 pertsonako talde bat, ez? Auzolana deitu eta laguntzeko zer egin behar den ezan ezkero, etorriko gera. Ostra, beste zendotasun bat. Eta gero, 3. kapan, erabiltzaile edo, babesle puntu hori, baina, hor 25-30 pertsona. Horrek ere animatzen zaitu, ez? Eta, herrian bertan da, papeleo bat zuek egin, baina, gu hemen gaude, ez? Eta hori identifikatzean ikuset oso garrantzitsua izan dela guretzako. Eta, gero udalarekin eta guretzako klabea izan da prozesu honetan, eta hurrengo galderan ikuset zartuko gala hortan, baina, lankidetza gertutasunezkoa eta hortan gaude momentu honetan. Gure xede soziala herritarren langileen bizigarritasuna dan momentutik, begirada feminista ezinbestean eduki behar dugu, eta gero eskola komunitateak lagundu gaitula, igual begirada zabaltzea, ez? Eta, egunerokotasunean zerbitzurik ez badaukagu eta kohesio hori pixkat lausotuta balima dago, Gian guri eskapatzen zaizkigun gauza daude, ez? Baina, etorri dira Kataluniatik famili bat, gainera bizitzea aurrekin, eta ez dakit, festetan aitortza bat, ez? Eskerrik asko, sinisten dezutelako aginan bizi daitekela, ez? Eta,
bueno, dea klabe txikiak, baina bai, eta hortarako egunerokotasunean dauden eragile horiek laguntzen dute asko, ez? Horri, herri kooperatiban nola txertatu, hor dago erronka, eta ikasteko gogotxu. Bale, eskerrik asko, bigarrengo galderai eta lotuko jot, zuk momentu baten aipatu ezu espazio fisikoa, eta Landerren kasuan ere, Bakaiko Arroken kasuan, denda ere espazio fisikoa da, Beñatek ere azaldu dugu guretzako gakotan, askotan herri kooperatiboetan espazio fisikon bat behintzat badao, topagunea da, harremanak hor daude. Eta bigarrengoa pixkat, lurraldea begira edo lurraldean dituzuen harreman eta lankidetza hortan, espazio fisiko horiek lortzeko momentuan, hor badaude beste aliantza batzuk, askotan aliantza publikoak dira, beste kasu batzutan izan litezke igual ez di aliantza publikoak, baizi beste batzuk, baino zuen kasuan bai ez, eta bigarrengo galdera pixkat horti dijoa, ze harreman, lankidetza dazkazuen, bai, ja batzuk aipatu dituzu ez, beste herriko eragileekin eta komunitateekin hori batez ere garatu ezue, baino izan beste enpresa batzuk, izan udalgintza, izan beste kooperatiba batzuk, pixkat aipatu nola dian guaingo zuen harremanak, eta pixkat trukatzeko, jake zu bukatu ezun zurekin hasiko gara lasne, bale? Bale, guretzako olatuko pesagutzea txollo bat, ze geunden nahiko estankatuta, eta prozesu luzea izan da, eta, karo, herri kooperatibarena, nola da, Suitzako laban baten moduan, ez? Venga, xedean, dana hartu deu, baina bai lehentasun batzuk markatzen lagundu gaituztela, ez? Eta, Leire bera, Lakariko esperientziatetik, Talaioz bera ere bai, Gorka eta Beñatekin eta bar, eta gero bai, inguruko dendak, gure behar nagusia elkarrekin adostu genuna denda zenez, txara kooperatiba, arrua behan, biztanleri antzekoa, profil antzekoa, igeldoko, ike kooperatiba, bisitak egiten hasi ginen, eta, Bakaiko Arrok, behaien estatutuak ere lagungarriak izan zian, ez? Baina, hor, Arianekin ere bai, estatutuak errebizatzen, elkarlanekin, ez? Ze, klaro, Nafarroako eredua genuen, baina erkidegora egokitu behar genuen, eta, zaiak erabentzat egin dugu, onartu da, eta, hobetzekoa ere eukiko du, ez? Eta gero, zaindu leitzaldeakin ere bai hor gabiltza, kide kooperatibarekin, baina guretzako hori, nik uste erakunde publikoei interpelatzea eta batez ere erritmoak bateratzea. Ze aginan beti ohitura daukagu, ez digute ezer emango, guk egingo dugu, baina hori ez da iraunkorra eta bizigarria, eta nik uste asmatu degula, hori, udalak ere estrategikotzat hartu dulak gaia eta apustu egiteko prest dagoela, ez? Baina, karo, hori gabe, ostra, zaila ikusten dut, ez, prozesu guzti hau, eta zentzu hortan, biko maila deitzen dioguna jarri genuen martxan, eta, dinamika da pixkat, urtean 3-4 aldiz, eta pixkat talde motorrak hartu zuen hori dinamitatzeko ardura edo, herrian ze behar dauden edo zer landu nahi dan, udalari, ez, mai hortan aurkeztu, eta kontrara ere bai, udalak ekar zitzala, pixkat herrian plazaratu nahi izan guzti hori, ez, eta, bai talde motorretik egin dela, baina gaian arabera, jubilatu egoitzak zerbait dauka, etorri, pixkat hor saiatzen gerala, ez, baina udalarekin, pixkat erronka hori, eta, klaro, orain gertatu zaiguna da, espazio publiko, espazio fisiko bat eskuratzerakoan trabak izan ditugula, erosketa aukerak baloratu ditugu alokairua, baina, momentuan bertan ez da posible izan, eta, udalarekin, atzo landu genituen gauza guzti horiek, ez? Ze aukera daude kolaboratzaile bezala sartzeko, hitzarmenak sartzeko, eta gero, kontratazio publikoaren legeare hor daola, eta, hor, ez, nola antolatu guzti hori. Baina, puntu hortan gaude, eta gero guri baita ere, tokiko entitate txikiaren ideia hor dakau. Lan gutxi balin bagenun hori ere hor dakau, eta ziadeko aholkularitzarekin, pixkat igeldoko prozesua eta guzti hori. Baina nik usteet, garrantzitsua izan dela, erritmoak bateratzea eta agendan jartzea, ez? Guk hau egin nahi dugu, eta bidean goaz elkarrekin edo nola egingo dugu. Orduan hortan... Bale, ados, Lander, hor gero beste galdera botan nizuen, baina denborak ikusita, onta mugatuko pixkat lurralde harremanetara, gehu denbora mate baigu bukaran ingo izuet beste galderatxo bat. Bale, jarraitzen dut, ez? Gu Bakaikun, jarri ditut pila bat, baina denbora dela, igual azpimarratuko ditut garrantzitsuenak eta fundamentalak gure ibilbidean, batetik olatuko, bestetik Bakaikuko udala eta bestetik Sakanako garapen agentzia.
Sakanako Garapen Agentzia da ekonomia sozial eraldatzailea, bultzatzailea gure baiaran. Hor dago olatukopekin eskuz esku lanean, eta beraiek aurkeztu ziguten bakeikun herri kooperatiben, zer ziren herri kooperatibak, eta nola lagundu zizaguketen, horretorri zen bainat, eta Lasnek esan duen moduan mundu bat irikizitzaigun hor. Eta hortik aurrera, egia da herriko udalarekin harreman oso estua daukagula, oso ongi konpontzen garela, pixka 300 pertsonako herri bat izan da, erritmoak eta udala alde batetik dugu bestetik, baina hor badago harreman oso estu bat, eta orduan erraza da ere hor erritmoak eta finkatzea. Udalak bere aldetik erosi zuen lokal bat, konpondu zuen, erosi zuen tresneria guztia, eta guri utzi zigun, edo lagatu zigun lokala. Orduan hori guretzat oso elementu importante izan zen. Zatik guak hasieratik hori egin behar izan bagenu, ziurrenik egongo ziren arazo oso larriak gure kooperatibaren existentziarako eta dena. Orduan, egia da hor elkarlaguntza handia dagoela. Eta gero olatukopekin, ideia primordiala, gero bide laguntzak, fabrikaren bidez ematen diguten aterki politiko eta soziala hor oso garrantzitsua da, babesten gaituelako asko. Eta horiek azpimarratuko nituzke, gero badaude hainbat eta hainbat aneleko kide gara ere, Goiener eta Izarkomekin ere saiatu gara zer egiten noiz bait. Hor baditugu elkarlanerako bideak, baina garrantzitsuenak berez horiek dira. Bale, pixkat horrekin lotukoet eta azkenengo galderara sartuko gea, 15 minutu berandu hasia, baina uste demoraz ondo gazela hauen gontan. Hor, iten izuen lurraldeakin lotuta galdera batzuk ez, erronka edo zailtasun nagusiak eta hirugarrengo galdera erreleboak intzan, pixkat, nengo domen improvisada eta lotuko dugu, ze igual, ulertzetzuek ere ikusita aipatu ezuen noiz hasi zehazten, osea, 2023, naiz da komunitarioki euki beste ibilbide bat, eta bakaiko arrok ere, baina proiektu herri kooperatiba esela oso ibilbide motza, eta badakigu guain derrepente guk ere erreleguan galdera botatzea, igual dela oso gorra, derrepente hain ibilbide motzeko denboraldi baten, orduan, nahi bazue erreleguan galderai erantzun, urrengo beste mimaiki diantzako igual galdera hau bai da igual oso pertinentea, eta bestela zuzenean bai galdetuko nizueke, zuen ibilbide guzti hontan edo aurrea behira, hori ze erronka, zailtasun batzuk ere ja aipatu dituzue, interpelazioak, atzo politika publikoaz ere hitz egiten egon ginean, politika publiko aldetik aipatutu izue aliantzak, baina ikustezue beste zerbait gehiago beharrezkoa dela, konkretua, hori, edo gauza beste simple batzuk ere, guk beinatek esan duen bezala gure kontzeptuak askotan ez dira oso erakargarriak, eta askotan proiektutan asko ze behar oinarrizkoagoak, simpliak identifikatzea dituzu, eta askotan guk ere hemen gaudenok hori behar dugu, ez? Gure superabstrakzio pentsamendu komplexuetatik ere atea, eta oinarrira etorri, ze oinarri horiek gabe bizitzak ere ez daude, bai, orduan. Nezuen bezala hartu, zuenetik, bale? Bale, guk erreleboari dagokionez, herri txikitan, herrigintzan ere, ez, jai batzordetan, noiz arte gazteak, ez? Noiz arte berdeu turnoak egiten, hori bizi dugu, eta ni naizela gazten etaikoa, Baina, klaro, herri kooperatiba, aukera berri bat horrei heltzeko, ez? Eta egituratzeko eta indartzeko, herrian bertan falta balima, eta ondoko herrian norbait prest balima dago, egituratu orduan guk aukera eta apustu bezala ikusi dugu herri kooperatibai dagokionez. Eta gero, neretik, baina bai nik uste aginan sortudan berezitasuna edo izan da, udalak ere identifikatu dula, badibidez herri txiki edo auzo txiki hauetan, topagune batzuk mantendu direla, baina gaur egun ez dutela funtzionatzen, ez? Eta gure kasuan jubilatuen egoitza. Arrate egoitza, lizitatutako zerbitzu bat izan da, bideragarria ez, eta beti justuan, eta herriak nahi du hori sostengatu, baina ez du funtzionatzen, ez? Eta hori ondorio zateko balio izan digu, ez? Eta ostatu ideiara gerturatzen hasi gea, udalak ere, esan du, eske aginan bakarrik ez, beste auzoa honetan ere arazo antzekoa daukat. Eta hor ereduak bilatzen junga ez, Orexa, Deierri, eta barrez, orduan
pixkat gakoa, modu berriak behar ditugula, herri kooperatibak, baina baita ere, herrian ditugun gauza horiek errebisatu eta birformulatzea. Eta, momentu zori, gero... Ez, ezakit, erreleboaren ikuspegitik, gu erreleboa izan gara, gure dendaren erreleboa izan gara. Beraz, hori bai egia dela, baina, errebeldia ikuspuntutxo batekin, denda erabiltzen zen, baina erabiltzen zen oso gutxi. Gaur egun denda erabiltzen da asko. Orduan, bere garaian, denda zen zena, zituen produktua gero eta gutxiagora joaten ziren, herritarrek ez zuten erabiltzen, eta gu lortu duguna da, pixka hor aktibatzea jendea behar baten inguruan, edo errebeldia puntu baten inguruan esatea, aizue. Hemen beti egon gara itxoiten norbait etortzea gurera mundua salbatzera, esatera guk egingo dizuegu, guk irikiko dugu denda bat, hartuko du ez daki nor, ekintzaiek, egingo du ez daki zer, eta denbora guztia egon gara itxoiten eta itxoiten. Eta urteetako esperientziak erakutsi diguna da, gu ez bagara gure buruaren jabe, guk ez bagara protagonista gure bizitzenak eta gure herriarenak, pues inork ez diegula lagunduko, eta hori, protagonismo horretatik guk detektatu baritugu gure beharrak eta asetu baritugu gure beharrak. Eta hortik abiatu zen herri kooperatiba, hori nik uste dut jendeak oso ondo ulertu zuela, eta denda izan zen, pixka bat, detonante txiki bat. Hor, eta egia da, izan dela kriston bultzada, hartu dela kriston relevantzia herrian, eta herritarrak, inkluso hasiera batean zeuden norbanako batzuk kontra, gaur egun inork ez du jartzen dudan herri kooperatiba behar denik, inork ez du jartzen dudan herritarrok izan bargarela gure beharrak asetzen dugunik, zatik oso evidentea da. Lehengo denda eta gaur egungo denda. Ez dauka zerikusirik. Eta gaur egungo dendak ematen dizu, esperimentatzeko, egiteko, mila gauza. Arriskatzeko, azkenan komunitatearen baitan sortutakoa, eta komunitatearen babes horrekin asko zer errazagoa delako. Eta hori herriarentzat kriston bizigarria izan da, eta errelebo hori eman da oso forma naturalean eta potentean. Utziet, uste, 2 minutu falta zaizkigula ordu erdi hortako, eta aprobetxatu nahi nun, norbaitek justu galdera konkretu bat edo nahi balin badio aprobetxatzeko. Gero asoka egongo, baina hola bat, izango naiz mugatzaile, baina galderan bat aprobetxatzeko. Nola, esan duzu edo pizka bat, nik ez dut ezagutzen lan duin bat, eta orduan ea nola kooperatibak hurbilgaitzak, esakin nola zen. Nola hurbiltzen laguntzen gaitu araño heltzen, ez? Hori da pizka bat galdera. Mira, a ver, ez, bagoaz. Berez, azken finean, gure kooperatibak irabazi asmorik gabeko kooperatibak dira, gure artean banatzen dugu denbora, gure artean zaintzen gara, gure beharrak asetzen ditugu modu baten ez, hor dago ekonomia feministaren, arlo guzti hori. Orduan, lan duinak, alik eta duinenak ezatea. Konparatzen baduzu gure herriko dendaren lan baldintzak eta funtzionatzeko moldeak eta lan egiteko eta denbora libreaz disfrutatzeko langileak eta duten baldintzak, desente hobeagoak dira inguruko dendarekin konparatutak. Ez dut esaten hoberenak direla, egongo dira beste batzuk. Baina, gure ambizioa eta gure lehentasuna da denbora guztian hor pausoak ematera. Pues alik eta bizitza bizigarrienak izateko, eta alik eta langileak alik eta hoberen egoteko. Guk 3 urte daramatzagu dendarekin, hasieran uste genuen, ez genuela lortuko langileak mantentzea, ikusten genuelako, Beñatek esan duena, ez? Jendeak nahi izan behar du lan egitea, izan behar du desiragarria, ez? Eta pentsatzen genuen, agian ez dela desiragarria, denda batean lan egitea, zatek ingurunean, norbaitek bere kabuz hartzen duenean denda bat, taberna bat edo zen horrelako lan, azkar uzten du edo gure eskualdeko ikuspegia hori da, ez? Eta, sorpresa batera eman dugu ikustean, 3 urte daramatzagula eta langileak oso pozik daudela eta denok oso pozik gaudela. Orduan, hor alde batetik ikusten dugu dela aurrera pauso bat eta zer ongi egiten ari garela. Daukagu hobetzeko de todo. Baina, egia da,
bueno, pues jarrera kontu ere badela. Eta, bueno, nik gehitzeko, claro, oraindik ez dakagu langilerik, baina asko hitz egiten ari gara gai hortaz ez, eta gure kasuan, lortzen badegu, itxi zen den da hori duela urte batzuk, orain ostatuaren formula ari gea pixkat lantzen ez, eta, claro, etzen bideragarria hor lanpostu bat, zeon familia bat, historikoki ere familiek sostengatu dituzten zerbitzuak izan dira, gaur egun ze familia eredu ditugu, eta gaina, ohitu gala kanpoan lan egitea, eta orduan, guk kooperatiba bera ulertzen dugu familia hori bezala, baina egituratuago, ikuspegi feministatik, eta guzti hori txertatuta, ez? Orduan, piskat birformulatze hortan ikusta dago lagakoa, eta bizigarritasun hori lantzea. Bilak eman duen implizituki zijoan, baina biletako klabia da herri kooperatibak hori emateu, euskarri babes hori komunitateana edo, langileak bakarrik beinatek esan duen asalariatu hori ninun baitena nijoa lanea eta ez. Hemen atzetik proiektu badao, komunitate badao, lantalde handi badao, eta niretzako hau da klabia. Izan herri kooperatibetan edo beste formula juridiko batzutan, eta beinatek planteatu dunean ez, erreleuan gai potente hori edo kolektibo migratuai ere ezin dio gutxi bakarrik negozioak hartzen erreleuokoak. Komunitateak abestu berko ditugu, eta nik uste proiektutan komunitatea barneratu berko deula, langile hoiei benetan duintasun hori eskaintzeko, baino igual garbi eukita ere langile buru jabean kontzeptua egon berdula. Orduan, gu guain bai gaude bueltak ematen, herri kooperatibak oinarri hartuta, baino orokorrian, herri kooperatibaz gaindi, gure bizitzarako beharrezkoa dian lan hoiek nola izan berduen. Eta igual herriko pasteleri hori komunitateak eutxita mantendu berko du, eta apostu batzukin berko ditugu herritarrak hor da lan duina. Hori nik uste guk nahiko garbi identifikatuta da kaula. Gero ite deuna da, babestu ze industria, enpresa, kapital, ulertzet sindikatuan lanak ere, ez dena gehiagi sartu nahi, baina, klaro, ze lanpostu defenditu behar ditugu, hor bai gaudegu hausnarketa hortan, eta hori bai da, igual kulturalki, bai bilbide oso luzea dakau, ez? Baina nik uste formula simplea eta zea dala, komunitatean, babesa. Eta behaien kasuan, gauzak ez dakigu nola ondo indezu horregatik, nik uste emaitza argia dela.